Egia da, kasu horretan militantzia, behar da nire hegoaldeko ikuspuntua da, baina iparraldean orain, azken urte hauetan gainera, furi-furian dagoen zerbait dela, behar bada beharrak ere bultzatutakoa, ezta? Bai, total, gaur egun, uste dut ere adina dela, ni iristen naiz nire hogeita hamar urte pasa ditut, eta ari gira pixka bat konstatazio batzuk egiten, eta egia da gaur egun bez balin bagira militante nork eginen du, bada hori ere pixkat beldurtzen gira. Bada, belaunaldi bat heldu dena hor ikusten dugu azterketak euskaraz mugimendua eta olakoetan, bada belaunaldi bat heldu da, baina ez gira aski. Arazoa da gaur egun iparraldean etortzen dela jende pila bat bizitzera, pentsatuz, Frantziako hegoaldera etortzen dela, eta haientzat ez dute behar izan dizen euskara ikastea, ez dute behar izan dizen haien aurrak euskalduntzea, eta hor biziki zaila da, zenta desoreka total bat bada, diglosia totala, eta gainera badira hemen handitu diren pila bat ere euskara ez dutenak ikasi, eta ez dutenak ikasiko ere. Beraz, ari gira pixka bat batzutan baliatzen dugu hori euskalgintza munduan izokinak garela, korrentearen kontra goazela, baina ez badugu guk egiten, ez dut uste bestek egiten dutenik, beraz, ari gira gutxi gira, baina nire ustez indar asko dugu, eta gure helburua bada pixkanaka denak euskalduntzea eta euskaraz bizitzeko aukera izaitea. Azterketak euskaraz aipatu duzu, eta bada azkeneko urte hauetan behar bada Euskal Herri mailean osoan euskararen aldeko ekimen nik uste dut bizigarriena eta esperantza ere ematen duena, ezta? Azaldu iguzu pixka bat, ez dakienarentzat, zer dan? Azterketak euskaraz, lehen eta lehenik eksplikatu behar da iparraldean guk gaur egun, naiz eta gure ikasketak osoki euskaraz egin, gure azterketak frantsesez pasako ditugula. Nik nire gaiaraian, beraz nik 2009an pasa nuen basoa, uste dut historia euskaraz ginuela, baina ez naiz ere ez da segur. Eta badakit aurreko urtean, adibidez, historia ez zela egiazki zuzendua izan, denek behnota izan zuten. Gure kasuan uste dut zuzendua izan zela, baina aurreko urtean ez zen zuzendua izan. Beraz, zer nahi du? Ikasten duzula hizkuntza batean eta gero beste hizkuntza batean pasa behar duzula azterketa. Beraz, pixka bat desoreka bat sortzen dela. Hori Frantzia da, Frantzian bada erabaki dute batela bakarrik hizkuntza bat, eta frantsesa dela, eta ene ustez hortik hasi beharko litzateke dena usteko. Baina, gure ikasleak gaur egun bojoka batera maiten dute, eta egia da, direla lortzen pixkanaka gauz batzu, uste dut brebeta gaur egun kasik dena euskaraz pasatzen aldutela edo lortu dituztela pixkanaka gauzak hobetzen. Brebeta zer den ere azalduko duzu. Egia da, guk baditugu bi azterketa, badugu azterketa bat institutora sartu baino lehen. Azterketa horrek berez, ez dakitean balio handia duen, baina lehen azterketa bat da pixka bat entrenatzeko, txilergoa eta olako azterketentzat. Eta brebeta lehen, nik adibidez pasa nuen osoki frantsesez. Ikasi ginoen dena euskaraz eta gero pasatzen ginoen. Badugu gaitasuna hori egiteko, ikastolako aurrak gai dira hori egiteko zen da batzutan argudioa da, ez duzu frantsesament beratzen eta horregatik. Ez, argudioa ez da hori. Argudioa da hemen bizi nahi dugula, gure hizkuntza bizi nahi dugula eta gure diplomak pasa dugula euskaraz. Hori da argudioa. Eta ikasten dugu dena euskaraz, menperatzen dugu bizikuntza frantsesa. Hori gure bizitzeko behartu azira maleruski ipar euskal herrian frantsesa menperatzea edo zer erosketa edo egiteko. Gaur egun hori da ere, medikura joitea da frantsesez egitea. Beraz, brebeta eta basoaren euskaratzeak edo bederen euskaldun diploma bat sortzea, bada hori da erronka handi bat. Baina gaur egun biziki konplikatua da. Eta nolaz, badira beste hizkuntza batzuk Frantzian, ez da pentsatu behar, arrunt isolatuak garela, baina besteek ez dut beste indar. Hori argita garbi. Kortsikarrak ari dira plantan jartzen ikastola bezalako sistema bat, ez da oraindik osoki existitzen. Bretañan badituzte diwan delakoak, baina Bretañan gu baino askoz inbadituak izan dira lehenako Paristaren gandik gorbilago baita, eta egia da diglosia askoz eta azkarragoa dela. Zuri zerk adibidez, ilusioa esan duzu maite, eta transmititzen duzuna ilusioa hori da. Zerk ematen dizu, ze indargune ditu euskarak ipar Euskal Herrian zure ustez?
Uste dut kulturalki badirela talde asko lanean ibiltzen direnak eta kulturalki bada zerbait bizik interesgarria pasatzen dena. Gauz behiak sortzen, izan dantza, izan antzerkian, hitzaldietan, ere nik xantza hori dutenik nire lanarekin artista eta ez dakit zenbat hizlari ikusten ditut, eta ikusten da lanean ari girela, zinemagintzan ere hor zuku gailua edo Gazti Beltza bezalako produkzioak sortzen dute hor gauza behi bat euskararen inguruan. Nik uste dut ez modan jarri dela, baina jendeak, bederen nire belaunaldiak, ez du gehiago euskara ikusten, holak jesal baten barnean dena, badakigu baliatu behar dugula, zikindu behar dela pixka bat jantzen bezala badazo maiturte, eta hori da, nik uste dut euskara gure ganatu behar dugula, eta gaur egon niri pixkata intzinarazten dauena, da nik ez dut oraindik aurrik, me pentsatzeak aurrak izan dintutarik euskaraz bizitzen alko dugula eta hori guztia transmititzen alko dugula. Eta heldu diren aur guzti horiek ikusten da, aurrak nola motibatzen diren ekimenetan eta euskaraz aritzeko, eta haiek dira etorkizuna eta nik egia ezan haiek motibatzen nautea.